aurreko urtetako oinarria dauka, hau da gure azoka, Tolosa eta Goierritik etortzen diren sukaldariak eta ostalariak, eta beraia prestatzen dituzte pintxoak, ez? Gero horren osagarri modura, beste hainbat ekintza antolatzen ditugu, urteroko erakusketa, bezperan atzo ostiralean mendien bildutako perretxikoekin, gaztetxoak bildutako perretxikoekin, eta aurten berrikuntza, osagarrietako bat izan da, zuek ikusi duzun bezala, saioa sukaldari etorri zaigu, Irutxulotik, eta aurrak sukaldatzeko aukera izango dute. Sukaldari dagokionean, hemen inguruko sukaldari onentsuenak, ospetsuenak hemen dira, eta beti bezala jendearen harridurarako plater bereziak egiten. Bai, perretxikoak ematen dizkiogu, hartzen dituzte eta beraiek prestatzen dituzte beraien platertxoak, platertxiki horiek eta jendea, zai egoten da, jakin badakigu jendea, justu egun nontara zai egoten dela, hemen pintxoak dastatu eta bueltatxo bat eman, da hemengo giroa bizitzeko, eta eskusa bada, hemen hori, jai giroan ibiltzeko. Larun bateko astearen amaiera da, nolabait pastelaren ginda edo, baina hemen aste osoko egitera izan dezute. Nola baloratzen dezute astea, nola joan da? Luze, uste arpegian eta denaian nabaritzen zaigula, nahiko luze joan dela, baina oso ondo. Azkenean volumen handi hartu Nikologikak. Eta horren arabera ere, hausnarketak egin beharko ditugu, batzutan ezin iritsi biltzen gara, baina bai, hori, aste hartetik hasi, gure talier txikitxo horrekin, da atzokoan bertan, Champion Festarekin, eta pintxo lehiaketarekin, eta mendirterarekin, egunare oso potentea. Eta bai hitzaldiak eta Alex Alonso hitzaldia oso interesgarria izan zen, oso interesgarria. Eta Pili Materola izan genuen ostegunean hemen, beste pertsonai oso ezaguna, sukaldaria, emakumeak kasu honetan ere, horre zor txiki bat ere bagenuen, orain artekoak denak gizonezkoak izan baiziren. Eta, uste dugu, balorazio aldetik oso ondo. Prestatu dugu sukaldaritza tailer txiki bat, eta egin behar ditugu empanadilla beteak, non aur bakoitzak edukiko du bere empanadilla egiteko tartetxoa, relleno bat daukagu prestatuta eta aur bakoitzak bere empanadillatxoa beteko du eta gero jan egingo du. Fregituko iteu denak eta bakoitzak beak prestatutako behintzat jan egingo du. Azkenen hau sukaldaritza eskulan mota bada, eta asko gustatzen zait, eta azkenen eskusa bada, beraiek prestatutakoa ere bai probatu dezaten, eta gehiago ausartzeia olakotan probatzen, da gustatzen zait, etzai gustatzen, divertigarria da, beraiek oso gustua etortzeia. Bai, guri gaur txampiñoia jarri gute, eta txampiñoiakin pentsatu duguna itea da, txapelakin, txustarraken du, txustarrakin relleno batin, farsa batin, eta gero ja, labean sartu, gratinatu pixka, gazta idia zabalatekin jarriko dugu, eta brotxeta baten sartuta aurrean. Dakau zezena saltxan, ontokin. Gero gauza berezia bezala gau kuskusa, kurri saltza eta ontokin, eta gero ostorea barrubetea ontokin, guri tokatu zaigu ontua gaur. Galdan aritzeko, perretxikoak, ontxoak, aproposa galdira, gustatzen zaizkizu? Guarrionak. Hombre, hemengo perretxikoen erregina da ontua, dudik gabe. Ontua eta gibilu urdina, baina ontua, gehien erabiltzeuna ontua izangoa. Zainu maite